Txokena datorrein. Ziko ja. Vale. Bueno, arratsaldeon, ongi etorri guztiai, eta mi esker etortzeagatik. Bueno, gaur bukatzen dugu aurtengo itzaldi sorta. Egia esan, hasi ginean ez genekin oso ondo bukatuko genuen, ala ez? Aldatuko ziguten, ala ez, beste eremu batera, eta bueno, azkenean aukera izan dugu hemen egiteko, eta bueno, apozi gaude, harrerare ona izan delako, naiz eta, bueno, pixkat aurreko hitzaldietan bakanduak egon, eta pixkat aldenduak, eta gauza horiek, baina, bueno, nik uste dut ondo jundirela. Bueno, gaur bukatzeko dakagu gurekin Iñigo Imaz, bera Arrentiarra da, historian lizentziatua, Miguel Aramburu elkartearen kideare bai, eta, bueno, gai honekin aspalditik dabil, eta, bueno, emaitzak nik ustut interesgarriak lortu ditula, bere ikerketan, eta gaur horren aurkezpen nahingo digu, bai? Pixkate, bueno, jakiteko, nola juntzian moldaketa horiek, nolabait Gipuzkoa osora, ez, ura ailearazteko. Gaur egun oso gauza normal iruditzen zaigu, ez, grifoa irigitzea eta ura urrona eskuratzea, baina, bueno, bere momentuan zaila izan zen, erabaki, bueno, tajuzko erabakiak hartu beharra izan zian, eta, bueno, horre, beha kontatuko duen bezala, momentu ere eztabaidagarriak egon zian, eta, bueno, gauza dakizuten beti ez daude, argi guztientzat, baina nik uste dut gaur egun dakagun ur sistema, Iñigo kontatuko digun bilakaerari esker dugula, eta, bueno, hori ere eskertzekoa da nolabait ere. Bueno, bestirik gabe eta eskarrak emanez, Iñigori hitza ematen diot. Kenduko dut maskarilla edo? Bai, ni berak itxiko niz. Hola, hobeto ez dela ez dut ikusten, eta, bueno. Bueno, arratsaldeon, Alvarok aipatu duen bezala, gai honekin denbora bat eraman dugu. Nik asmoa neukan gaur azalpena horretik komentatzeko Añarbeko urak enpresak dela mankomunitateak sortutako infrastruktura guzti hauen kudeaketa egiten duena, bere momentuan guri eskatu zigula mankomunitatearen eta bere inguruko ur horniketaren eta saneamenduaren inguruko historia biltzea, ezta? Eta hortan gaude, oraindikan jarraitzen dugu, eta laster aterako dugu liburu bat, eta hau da pixka bat liburu horren ikuspegia, ez? Eta batez ere, aurkezpen honetan, gauza teknikoetan galdu nahi gabe, ze ez gara adituak arlo horretan, ez? Bai nahi dugula pixka bat aipatu historian zehar egondu diren konstante batzuk, ez? Eta konstantea da, geografikoki kokatzen garelarik, konstantea izan du da urre potablearen beharra, konstantea izan du da saneamentua ere, eta garrantzia handia izan du lurralde jakin honetan egon den hazkunde demografikoa, urbanistikoa, ohitura aldaketa, higiene mailan eta beste maila sozialetan, ezta? Eta, bueno, horregatik, nahiz eta titulu honek gehiago eramaten gaituen liburuaren helburura, ez? Bai liburuan eta bai aurkezpen honetan, importante iruditzen zaigu pixka bat ere egitea ibilbide historiko bat, ez? Ulertzeko konstante horiek beti egondu direla mahai gainean, ez? Adibidez, Donostia hiri turistikoa izan du 19. mendetik, orduan horrek edukiko du bere garrantzia,
garrantzia edukiko du ere Donostiak edo donostiar jakin batzuk boterearekin daukaten harremana historian zehar, ze azken finean prozesu sozialak garrantzitsuak dira, baina nor dagoen ze postutan, ze momentutan hori ere importantea da. Eta hori hemen ikusi ahal izango dugu, eta espero dut ez gehiegi luzatzea, baina importante eritze zait hori zehaztea, ezta? Orduan, egingo dugu pixka bat ibilbide hori, Añarberen historia luze hori hobeto ulertzeko, ez? Orduan, bueno, hasten gara, lehenengo gauzak argi ukitzeko nola funtzionatzen duen ur horniduraren eta samentuago sarearen funtzionamentua. Kasu honetan, dokumentazio hau da Añarbeko urak sortu duena bere jardunerako, ez? Orduan, ikusten duzu, ez dakit ondo ikusten den, ikusten da ondo, ez da? Hemen daukazue presa, ez? Hor euriak eta urrizuriak biltzen dira presan, gero badago hor arazleku bat uraren potabilizazioa bermatzen duena, eta oso garrantzitsua izango da, ikusiko dugun bezala. Gero biltegiak, hori ere oso importantea da, ze Gipuzkoako ibaiak ur asko daukate, baina berehala isurtzen dira itsasoan, ez? Orduan, importantea da biltegiak sortzea infrastruktura guzti honetan. Gero ikusten duzue, hortikan tuberietatik joaten dira etxeetara, herri ezberdinetara, eta gero ur zikinak eta residualak biltzen dira berriro beste araztegi batean, depuratzen dira eta botatzen dira itsasoan. Hori gaur egun denek normaltzat dugu, baina ez da historian oso atzera joan behar jakiteko ibaiak, errekak, itsasoa eta inkluso komunak askotan erabili direla zabortegi bezala, ezta? Urak eramaten zuelako eta, jazta joan da. Eta hori bazorionez ja aldatu da, eta hemen dagoen eskema da gaur egun modeloa den eskema bat, ezta? Eta, gero urtegia, hau da Añarbeko presa, ikustu zuen hor oinoan daukala zentral hidroelektrikoa, gero hor dauka koroa bat, eta hori da, badira presa ezberdinak, eta hau da grabeda, ustu dela grabeda, de grabeda recta dolako zerbait, ez? Dolako zerbait. Badira diferenteak, baina nik ikusi ditudanak hemen inguruan dira mota honetakoak, egongo dira beste batzuk, baina bai argitu behar dut ez dagoela literatura gehiegirik urtegien inguruan. Eta, hemen dituzue emari ekologikoa, ibaira joaten dena, ezin duzuna da, ibaia moztu ez, eta, eskema hau importantea da jakitea, ze kontatuko dugun historia, gongo da, denbora guztian, pasatu dizkizuedan bi irudien inguruan, ez? Orduan, norena da ura? Gure gizartean, ura, aldetzen badiozu jendeari, ura jende guztiarena, ez? Gizartearena, baina hori historian zehar aldatu da. Orduan, hori banituen ohartxo batzuk azalpena luzatzeko, baina egia da denboraz larri biliko garela, eta, bai esan behar da, antzinaroan betidanik gizarte guztiek arautu dutela uraren erabilera, berdin duze gizarte motak, beti egondu dira arau batzuk, idatziak edo behintzat edo kulturalak, batez ere ura faltazen lekuetan ura aprobetxatzeko, ezta? Orduan, antzinaroan erromatarrek egin zituzten infrastruktura asko, ze hirietara ura eraman bertzuten, ez? Hori mantendu ziren erdiaroan, eta bai erdiaroan ikusi daitekela ura ez dela konsideratzen erabilera librekoa, ez? Badira ur batzuk pribatuak direnak, beste batzuk komunalak direnak, eta beste batzuk erregearenak direnak, edo garaiko bakondeak, edo elizarenak, eta bar. Orduan, erabilera beti zen
edo privilegio baten ondorioa, edo ohituren ondorioa, edo negoziaketen ondorioa, ez da? Ikusten duzuen bezala hor, urputzuak ere konsideratzen ziren bakoitza bere lur sailean bazintuela bereak zirela, eta hori da zegoen egoera, ez da? Hau pixka labur bilduz, sakondu daiteke gehiago, ze badira Erdi Aroan ibai nabigableak direnak libre erabili ahal izateko erregek emandako privilegioak eta aginduak, eta bar. 19. mendean ja hasten da pixka bat ja liberalismoarekin eta kapitalismoak hartzen duen bidearekin, ez, ibaien erabilera baimena gobernuaren eskuetara pasatzen da. Hori ja hasten da ja Espainiako estatu liberala eraikitzen hasten den momentutik, ez? 1856ko martxoaren 14ko erretaginduak esaten du, ibaien erabilera baimena gobernuaren eskuetara pasatzen da. 1859ko aprilaren 5ko erretarrin aginduak ibaia erreka edo zein urriturri aprobetxatzeko obra guztiak galerazten dira. Ordura arte, bakoitzak bere saila edo bere privilegioa edo bere eskubida baldin bazeukan, egiten zituen obrak baimenik gabe, ez? Orain gobernuak exigitzen du baimen hori, ez? Eta ja 1860an hasten da konfiguratzen jabari publiko kontzeptu hori dela dominio publiko. Horrek zer esan nahi du, denboran zehar legislazioak egingo duena da ura bilakatuko du interes generaleko zerbait, ez? Ja ez da izango nik urriturri hau daukat eta egin dezaket berekin nahi duana eta zu egarri baldin bazaude, fastidiatu, ez? Hemen dago evoluzioak eramaten gaitu 19. mendean gauzak finkatzen joatera, ez? Orduan, importanteak dira 1876ko eta 1879ko uraren legeak. Hemen jartzen duen bezala, 1876an azaleko ur guztiak jabari publikora pasatzen dira. Uraren erabilera merkantilista bermatzen da. Hau batez ere, izango da, inbertsioak hasten direnean lursailak esplotagarrik egiteko, ez? Orduan, baziren batez ere Levanten eta irrigatzeko mendetan zehar eskubideak izan zituzten pertsona jakin batzuk, ez? Eta lur berriak, teknika eta sistema berriak erabilita lur berriak regadiora pasatzeko, hor zeuden gremioak eta privilegioak eta orduan arazoak zeuden inbertsio horiek egin ahal izateko, ez? Orduan estatuak egiten duena da, inbertsio horiek atzera ez botatzeko, egiten duena da, ja ez da garrantzitsua bakarrik jabea izatea, uraren jabea, edo privilegioak izatea, baizik eta badago interes general bat, eta hori estatuak erabakitzen du, ez? Gero, 1879an jabari publikoko ura eta estatuarenak direnak bereizten dira. Eta ur pribatuen jabeek aurrerantzean ez dute automatikoki uren erabilera eta lurren jabetzarekin alderatu ahal izango. Osea, zuk eduki dezakezu jabetza lurrarena, baina lur horretan dagoen ura ja ez da lehen zen bezala zuk erabakitzen zenuela zer egin berekin, baizik eta orain dago jabari publiko kontzeptu hori, ez? Gero, 1888ko kode zibilak akuifero berriak baimenduko ditu. Horrek nahi du esan, garai batean teknologiak permititzen ez zuen urriturri berri bat irekitzea, orain teknologia berriekin, teknika berriekin, hasten dira merkantilismoaren marko horretan, hasten dira putzu berriak egiten. Orduan, hori ere ezin zen egin, baina kode zibilak baimentzen du. Gero, ja etortzen gara ja, hori da pixka bat orokorrean, etortzen gara ja Donostiko eta Donostialdeko kasua. Donosti izango da hemen protagonista, ze azken finean Donosti hiriburua da, 19. mende erdialdetik aurrera, eta Donostiaren modeloa izango da iparraldean dagoen Miarritzeko nukleo turistikoa, ez? Napoleon hirugarrenak sortu zuen eliteen turismo erakarpenerako hiri hori, ez? Eta orduan Donostiak hazkunde
hiriburu bihurtzen da, Gipuzkoako hiriburu bihurtzen da, hazkunde azkarra dauka, eta beste beste errege familiak eta bere korteak uda pasatzen ditu Donostian. Eta, monolito hau da, Maria Kristina erreginak, bere momentuan, 41 urtez, udak pasatzen ibili zena Donostian, estiajearen ondorioz udan, justu turismoa indartzen ari denean, ur beharrak zeuden, ez? Eta gero industrializazioak eta gizarte liberal horren ohitura berriak, ohitura higienikoak, eta behartzen dute Donostiak bere ur hornidura zabaldu eta sendotzea, ezta? Eta orduan, monolito hau da, hemen jartzen dizuet euskeraz, irakurtzen da ondo, ezta? Erreginak eman zion hasiera Añarbeko ura ekartzeko lanari agorraren, irailaren 10an, 1816 urtean. Eta, hau izango da, hemen esplikatzen dizuen, turismoa, norteko ferrokarrilari esker, Donostia, Miarritzeko modeloan islatzen dela, ezta? Eta, hemen dituzue pixka bat, ez dut irakurriko, ze, ikusten da, ez? Eta, bai Donostiak eta bai eskualdeko herri ezberdinak hazkunde industrial, demografiko eta urbanistiko horren ondorioz sartzen dira karrera moduko batean, ez, urriturri berriak lortzeko, ez? Bai publikoak zein jabe ezberdinei erosita, ez da? Baina urriturri guzti horiek joaten dira txikiak gelditzen, ez? Ja 1882an sortzen da, eta hau esanguratsua da, ur eta argindar arduradun lanpostua. Eta, ja hasten dira, aurrerago ikusiko den bezala, hasten da ere ura domizilora eramaten, ezta? Hemen dago inaugurazioarena, esaten dizuena, eta 1876an amaitzen dira obrak, eta hori izango da Añarbetik ekartzen den lehenengo ur kopurua, ezta? Eta ezagutuko da 1982 arte egongo da funtzionamenduan, eta izango da kanal altua deitzen dena. Horrek bere momentuan Donostiari eskaini zion urriturri importante bat, baina esan bezala azkenean berehala gelditzen ziren uri gabe, eta gero gainera garai honetan oraindikan potabilizazioa eta hori ez da bermatzen, ez? Eta saneamendua ere ez. Orduan, hori izango da agintariek edukiko duten arazo bat, ez? Nola uztartu herriaren hazkundea, herriaren motor ekonomikoa den turismoa eta ur beharrak, ez? Eta saneamendua ere importantea da, baina egia da saneamenduaren arazoak zirela ur beharrek zeukaten pisua bezala, ez? Azkenean 1919an ikusiko duzuen bezala Artikutzako parajea, finka erosten du Donostiko udala, baina horrek badu historia bat, ez? Eta gaia da urriturri hori lortuta, eta hemen jartzen zuen nonbait, hori 200 litro segunduko, urriturri hori lortuta, esan dizuen bezala, kalitatea ezen oraindikan bermatzen beharraina, eta 1902an egon zen hemen fiebres tifoideaz deitzen dena, hemen daukazuen jarrita, hori hemen aurkitzen dut, sukar tifoidearen gaitzak, eta justo turismoa zegonean, bere momentu sendoenean, azkenean alarma sortu zen hirian, ze, hildakoak ere egon ziren, ez? Eta deskubritu zuten Artikutzako finkan zeuden biztanleak gaixo zeudela. Eta orduan, esan dizudan bezala, urera botatzen zen, urzikinak, arropa garbitzen zen, eta zaborrak, eta bar, ez?
Eta orduan hori etzen ez kontrolatzen, bazkenian sistema guztia kutsatzen zen, ezta? Orduan hor Rafael Pikabea pertsona garrantzitsu bat izan duzen bere garaian, eta politikaria zen, gero El Pueblo Vasco periodikoa sortu zuen, eta hainbat negozio zituen, ezta? Eta bera lortu zuen, jabearekin negoziatu, eta Artikutzako urriturria barrurago sartzea, ez? Eta hasi ziren Elamai baitik hartzen. Hemen jarri zuet Maria Cristina Erreginaren retrato bat, ez? Hori 51 urte segundu zena, eta herrian oso maitatua izan duzena, eta hor ditugu hotela, eta hainbat monumentu eta referentzia, ez da? Esaten izuen bezala, udalak Artikutza erosten du, dirutza bat izan duzen bere momentuan, eta negoziazio luzen ondorio, ez da? Ikusteko pixka bat ze importantzia zeukan, bankuek ez zioten udalari diru krediturik eman nahi, baina udalak beharrezkoa ikusten zuenez, atera zituen bono batzuk eta lortu zuen espero zuen dirua, baina hirukoiztu egin zuen, diru gehiago, eta horrekin egin zituen erosketa eta berrikuntzak, ez da? Artikutzako lursailen erosketa, zentral elektriko bat eraiki, baso berritzea, eta etxeko ur hornidura berritu, ez? Eta hori amendin deposito berriak eraiki 2000 metro kubiko ur gordetzeko. Eta, historia hemen hasten daia pixkat komplikatzen, eta berehala ikusten da behar dela presa bat, ez? Urtegi bat egiteko, baina xumea, ez? Gaur egun daukaguna, ez? Orduan egiten da presa bat, ura pixka bat gelditzeko, izan ere biltegien sarea etzegolako garatuta. Orduan, historia luzea hau hasten da 1923-1925 urte bitartean, presa bat eraikitzeko proiektua jartzen da ja mahai gainean, eta nola zonalde horretan baziren aurretikan eskubideak zituzten pertsonak, egon duzian arazo administratibo batzuk, eta orduan epaiketetan bukatu zuten, eta orduan 14 urte egon ziren epaiketetan, eta gero guda zibila egon duzen, gero guda zibilaren ondorioz diru beharrak, ez da, eta orduan nahiz eta 1940an presa eraikitza onartzen den, errematera etzen inor aurkeztu. Orduan, Juan Matxinbarrena udal ingenieroa zen orduan, eta 1945an proposatzen du gaur egun daukagunaren lehen oinarria izango da, ze gero bere lekuko hartzen du beste pertsonaia garrantzitsu batek, eta horrek ja aurretikan hasieratik ikusi zuen zer izan ziteken gero garatu dena, gauza batzuk ez berak nahi zuen bezala, baina bai egia esan gero jarraitu den bide bat izan duela, ez? Pertsona oso jantzia zen eta proiektu interesgarri bat egin zuen, bere proposamenak gero hamarkada batzu geroago oraindikan erabili dira pixka bat gida bat bezala, ez da? Orduan, hemen daukazue bera proposatzen zuena, 3 enbalse eraikitzeko proposamena, 51 milioi pezetako kostuarekin, garai horretan ezintzen, ze gainera frankismoan udalek ez zeukaten aurretikan egon ziteken autonomia administratiboa, ez? Orduan, eta dirurik ere etzegoen. Eta, ideia zen 50 urterako, egia esan, historia honetan egiten diren prebizio guztiak beti hankamotz gelditzen dira. Nik uste dut, orain da lortu den momentua, ja, egin direlako berrikuntzak, ohiturak ere aldatu dira, eta dena efizienteagoa denez, orain bai nik uste dut betetzen direla helburuak, baina normalean prebizio guztiak hankamotz gelditzen ziren. A ber, Enobietako presa, komentandu dizudan pertsonaia klabea da Jose Zuazola Urdangarin, eta honek hartzen du lekukoa 1956an. 57an oinarri hartuta Matxinbarrenaren proposamena, ja aurkezten du udako urmurrizketak ekiditeko proiektu, hau da dokumentuaren izenburua, Proyecto de Ampliación del Abastecimiento de Agua de San Sebastián. Eta orduan, proposamena da ur hornidura handitzea, Enobietako presa eraikitzea Artikutzan, Matxinbarrena ja aurre ikusten zuen Enobieta izatea presa garrantzizkoena.
Añarbeko urtegia aurreikusten da, eta behar izan ezkero Leitzaran ere jartzen dute ikuspuntuan, ez? Ikusteko, ikusten ze dinamika ari den jarraitzen urroniduraren arazoa, pues ja, hasten dira luzera begira, ez? 1951an Nobietako presa erekitzen hasten dira, baina arazo geologikoekin gelditu zen paralizatua. Baimena lortu zuten 1953an, eta hemen ikusten duzuen bezala kanal baxua, txoin, atzera. Bai, pasatzen ari nahi. Barkatu. Kanal baxua agertzen da hemen aipatuta. Kanal baxua da, kota baxuago batean dagolako egina, eta hau da, kanal altuaren paralelo joaten den kanal bat, ez? Eta honek badu 1100 litro segunduko kapazitatea. Bueno, hemen jazten da aurre ikusten komunitatea izango dela. 1972an beste pertsona klabe bat sartzen da historia honetan, eta da Jose Izmendi Zinegotzia. Bera, Iturginen gremioko kidea zen, eta gremio horrek bazekien ze gertatzen ari zen Donostian. Etxe kopurua handitzeaz aparte, hiria zabaltzen ari da, eta hemen jartzen bezala Amara auzoa ari da guztiz garatzen, eta etxe berrietan laugarren solairutik aurrera urak ez zeukan nahikoa presio iristeko. Orduan, oraindikan nik uste dut Amarako etxe batzutan egongo direla bombeo ekipamenduak, egongo dira, baina ez dira erabiltzen, baina egiten zutena zen deposito handi batzuk eraikitzen ziren, eta gau ez betetzen ziren egunean zehar ez uri gabe gelditzeko etxe bizitzetan, ezta? Monseko depositoa izango da urte askotan Donostiko ur hornidurako pieza klabea, ez da? Eta, hortikan banatzen zen hiriko auzo gehienetara. Hau da, kanal baxuaren distantzia, ez? Arranbidetik txoritokietara. Eta hau da pixka bat 1956-1957an hiriak zeukan itxura, ez da? Eta hori dena, oraindikan joango da gehiago garatzen. Eta, Jose Izmendi Amutio, aipatu dizudan bezala, hau sartzen da udaletxean, eta Zuazolarekin batera izango dira dinamizatuko dutenak behin betiko Donostiaren ur hornidura konponduko duen proiektua, ez da? Hemen dago urtegiko obretan, 1971an, eta, eskualdeko egoera, eskualde aipatzen dugunean, Donostialde zabalaz ari gara, ez? Egia da gero dela, Buruntzaldea, Oarsoaldea, eta baina, ari gara hitz egiten Donostialdea zabala, Orduan hor herriek zeukaten egoera ezberdina, eta denbora askoan eduki dute, egia denek apostu egin dutela, baina egia da herri batzuk ez dutela hainbeste behar izan Añarberen existentzia, baina beste batzuk behar zuten bai ala bai. Orduan, Usurbil eta Oiartzunek ez zuten hornidura arazorik, Errenteriak eta urte batzu geroago Lasarte Horiako udal herria osatuko zuten auzo ezberdinen, bakizue Lasarte Horia sortu zela auzo ezberdinen batuketarekin, eta orduan Donostiarekiko dependentzia zeukaten, eta ez zeukaten beste erremediorik, eta beti zeuden Donostiarekin negoziatzen hori lortzeko, ez? Gero Pasaia bazuen egoera berezi bat, 19. mendean sortu zuten sistema ingenioso bat, zela Jaizkibelen tunel batzuk, 2 kilometroko luzerako tunelak, eta beta batzuk mozten zituzten, eta orduan zen sistema txantxa sortzen zen arroa, ez da?
Orduan, sistema horrek ondo funtzionatu zuen, baina momentu batean hankamotz gelditzen zen. Orduan, prozesu berdina bizizuelako, beste herrien prozesu berdina. Orduan, beste berrikuntza bat izan zen, turbina batzukin, itxasorantz zijoan ura, berriro buelta eta tunelen bitartez horniketa sisteman sartzea. Orduan, hori ja ere agortzen ari zen, eta orduan, hemen jarri ditut irudi batzuk, hau da, Añarbegen zegoen baserria eta Burniolaren arrastoak, ez? Eta hau zegoen, hori, Bailararen zonalde basuan, eta, hau da, urtegiak estaliko duen konstrukzioa, ez da? Eta hau jarri du pixka bat hori ikusteko. Añarbeko uren mankomunitatearen proiektua, 1973-tik 1978-ra da momentu klabea, ez? Orduan, hemen ere garrantzitsua da, herriek daukatelako bakoitza bere ikuspegia, baina egia da, Espainiako estatua zegoela aldaketa azkarren bueltan, ez da? Orduan, 60. hamarkadan, Espainiako zonalde askotan, garapen industriala, demografikoa, urbanistikoa eta turistikoa ari zen biderkatzen, ez da? Orduan, ja 1973an, Gipuzkoako gobernadore zibilak, herrialdeko herriekin bilerak deitu zituen, ez? Eta, konbentzitzeko, orain legediak bermatzen zuen mankomunitate zerbitzuen mankomunitateak sortzeko, ez da? Orduan, bakoitza bere dinamika eta bere historia zeukan, ez? Eta, gaur egun ere gertatzen da. Pasaiko udalak hartu zuen iniziatiba, Donostia bere aldetik zegoen, baina Pasaiko udalak hartu zuen iniziatiba eta eskualdeko herriekin hasi ziren planteatzen gobernadoreak bultzatzen zuen ideia hori, ez? Eta orduan, hasten dira ja lantzen mankomunitate bat izango dena, ez? Baina hor, klabea da Donostiak zeukala artikutzakoa eta Donostiari zela lortu nahian bere irtenbide propioa, ez da? Orduan, hor jartzen zuen 1975ko uztailaren 12an, Pasaiko udalak bertako idazkariak egiten du txosten bat, ez? Hori, defendatuz beharrezkoa dela mankomunitatea, eta, gonbita luzatzen dute Donostiko udalari. Espainiako gobernuak dekretu bat ateratzen du, Donostiarren kudeak, gestioien ondorioz, ez da? Eta hau dago jabari publikoarekin lotuta, eta hemen jartzen du zita bat, el embalse del Añarbe considerado como obra necesaria y complementaria del saneamiento del río Urumea permitirá además el abastecimiento mancomunado a las poblaciones de la comarca de San Sebastián, así como asegurar los consumos previstos para esta ciudad hacia el año 1980. Saneamentuarekin ere bazebiltzan lanean, baina hori aurkezpen honetatik kendu dugu, ze horrek ere badu bere ibilbidea, baina liburuan tratatzen dugu. Eta, estatuak proiektu guzti hauek incentibatze aldera egiten duena da diru errekurtsoak mahai gainean jarri, ez da? Eta, aurrekontua Añarbeko proiektuarekin jarraitzen dute Donostiarrek, aurrekontua da hemen ikusten duzuena, estatuak dekretu horretan jartzen ditu, estatuak Añarbe erregulatzen duten kaudalak beretzako gordetzen ditu, eta eskualdeko udalek beharrezkoak zituzten kaudal banaketak hitzartu behar dituzte beraien artean. Osea, historia hau ikusten dugu alde ezberdinetatik, udalerrien aldetik, gobernuen aldetik. Etapa honetan, Gipuzkoako diputazioak ez zuen ez eskumenik, gerra zibilan galdu zituen bere kontzertu ekonomikoa eta bar, orduan esan ez du hainbesteko garrantzirik eraukiko du. Hemen ikuste duzue, estatuak dekretu horretan 150% ordainduko duela aurreratzen du, eta gainerakoa gobernua jarriko du ere, baina udalei 20 urte emango die dirua itzultzeko. Osea, egia esan, hau ezinbesteko gonbidapena izan du zen, bere momentuan.
Baina, bueno, hemen jarri zuet, egia esan, igual txapa da, baina netzako oso importantea da, hau da, elkarrizketatu genuen pertsona bat, eta hau da, Jose Izmendiren semea, eta bera gaztea zen momentu horretan, eta bizi izan zuen hori dena lehen lerroan, ez? Eta hemen ikusten da ze garrantzitsua den prozesu sozialetan ere norbanakoen influentzia, ez da? Eta, bueno, ez dakit irakurriko dut azkar, baina netzako interesgarria da. Mi padre solía ir a Madrid por estas cuestiones con el alcalde porque el abastecimiento era un problema importante. Ari gara hitz egiten 1975-76 urte horietan. Mi padre tenía un conocido en Madrid, un tal José Salgado Torres, que era el subgobernador del Banco de España y que en su momento creo que había estado en el Banco de Crédito local, al que mi padre conocía porque estuvo prisionero de la guerra, pues era gudari y cayó prisionero. Bueno, se entregaron en Santoña. Lo enviaron a un batallón de trabajadores a un campo de concentración, fue de preso, pero a la oficina en la que estaba un señor, Salgado Torres, que era falangista, creo que era comandante, aparte de ser comandante era abogado del Estado y jefe de aquello, que era una oficina de abastecimientos. Se dedicaban a los abastecimientos para las tropas, todo el suministro. Como mi padre entendía de números, sabía escribir y sabía conducir, lo cogió de ayudante. Lo mandó a la Puebla de Híjar, por Galduta, y allí estuvo en la estación de la Puebla de Híjar, donde suministraba la mercancía. Terminó la guerra en el 39 y no se volvieron a ver, pero cuando se montó la empresa Coipe, hau Iturgina zenez, Eizmendi Iturgina zenez, fábrica de gran importancia que estaba al lado de la Policía Nacional, mi padre se encargó de la fontanería de la fábrica, tuberías, instalaciones de vapor, etc. El día de la inauguración, agertzen da pertsona jau. Ese señor era Salgado Torres, ez du dena irakurriko ze, bueno, irakurtzen duzu ez ere. Y así es como mi padre volvió a reencontrarse con su antiguo jefe. Eta, bueno, egoera tamalgarri batean, bi pertsona ezagutzen dira, eta azkenian bi pertsona horien arteko elkarlana izango da proiektu honi bultzada garrantzitsua emango diona, ezta? Al día siguiente vino a comer a mi casa y desde entonces reanudaron esa amistad. Eta hau oso importantea izango da, ze, bueno, en uno de esos viajes a Madrid, ja desesperatuak zeudenean, ikusten zutelako, hori gainera badago pelikularen bat, Paco Martínez Soriarena, eta joaten direla herri batetik ministeriora, eta burokrazian galduta, eta azkenian behar dutela influentziak, herri asko zeuden horrela, ez? Estatu oso zentralizatu batean, dena joaten ziren, eta bakoitzak altzituen kontaktuak erabiltzen zituen helburua lortzeko. Orduan, komentatzen diote eta esaten die, estáis perdidos, tenéis que ir directamente al ministro de Obras Públicas. Tamén ja sartzen da harreman pertsonalen zirkuitoa, jartzen du, empezaba el turismo y el desarrollo turístico, todos los pueblos de la costa de España iban al ministerio agua, eta, bueno, ministerioa zegoen saturatuta. Salgado Torresek esan zion, mira, el otro día firmamos un empréstito con unos bancos alemanes, eta hori garrantzitsua da ere, Alemaniak Espainian 60. hamarkadan inbertitu zuen asko. Nik ikusi dut hori beste proiektu askotan, hori baliagarria izan duzen Espainiaren garapen ekonomikorako, ezta? Eta, bueno, hemen ja jartzen du ja kritiko bat, estos pueblos de la costa no han hecho nunca nada por el agua y ahora se les viene encima todos los hoteles y el ministerio no da abasto, tenéis que hablar directamente con el ministro. Eta orduan, bueno, Salgado Torresek deitzen dio Silva Muñoz ministroari, hau gero transizioan ere gondu zen alderdi bat sortu zuen, eta bar. Eta, bueno, montatzen dute, bi lagunek montatzen dute estrategia, Orduan, bueno, ya he hablado con Silva Muñoz y me dice que muy bien, que os va a atender. Como ahora van a ir a San Sebastián porque el gobierno tiene un mes de veraneo con Franco, claro, etortzen ziren denak, eta leno Maria Kristinarekin bezala, orain Francoren presentzia importantea da, ze, bueno, azkenian, bueno, pertsona gara, eta, bueno, diktaduretan ere, pues azkenian tratu pertsonalak laguntzen du asko, Eta orduan, bueno, eso te digo, van todos, cuando esté ahí le llamáis al ministerio de jornada, os recibe y le planteáis el tema. Eta gero, luego mi padre habló con el alcalde y en efecto cuando vino Silva Muñoz le llamaron del ayuntamiento y a mi padre se le ocurrió la idea de invitarles a la finca de Articutza. Les enseñamos aquello y luego montamos allá una comida y hablamos del tema.
azkenean, honek badu bere helburua eta egia esan estrategia egokia izan duzela ikusten da. Hablaron con Silva Muñoz de ese tema y les dijo, nos parece estupendo, pero es conveniente que habléis también con el almirante Nieto Antúnez, ministro de Marina. Ese hombre es un hombre de confianza de Franco y si pone buena cara al proyecto, todo irá mucho mejor. Azkenean, Donostia baldin bazauden denak beraneoan, arazoa baldin badago, normala denez, eramaten badituzu bide honetik laguntzen zaituzte. Hau jarraitzen du pixka, ze bestela oso luzea da, baina eta hemen esaten du, hori Donostiak eramaten zuen, historikoki eramaten zuen bidea oso egokia zela, oso interesgarria, eta ja hemen jartzen die, eta hau klabea da ere, esaten die, proiektu hau salduko duzue, baina ez da izango bakarrikan Donostiarentzako, izan behar da, eskualde guztiarentzako, ze herri batzuk ikusi ala ez ikusi, arazoa mahai gainean edukiko dute, berandu baino lehen. Eta, hemen esaten dio, formáis una mancomunidad o un consorcio, vais a Madrid, me venís con la mancomunidad del consorcio, eta berak justifikatu dezake, eta azkenean aurrera ateratzen da proiektua. Eta, hemen ja herrira itzultzen direnean. Mi padre contó aquello en el ayuntamiento y ahí es donde comienza la labor de mi padre. Ze konbentzitu bertzean inguruko herriak, baina ere Donostiko hemen agertzen da interventorea beti izaten dela udaletxetan, zorrotzen izaten dena, ez? Eta hemen esaten du, ni hablar, nosotros una mancomunidad después de todo el esfuerzo que hemos hecho aquí durante años. Después de la concesión real de la reina María Cristina, ahora vamos a meternos en ese rollo. Eta, hau logikoa da, esaten du, badaramogu bide bat, baina horren ezin dugu batean, baina, karo, argi zegoena zen, estatuak diru bat jarriko du, baldin eta denak sartzen badira. Eta orduan, hemen jartzen du. En resumen, sin dinero no había manera de hacerlo. Azkenean, denak behartutak ikusten dute bereen burua, kolaboratzeko, ezta? Eta, hemen 1978an, ja, azten gara, ja, mankomunitatea sortzen da, hemen dago Frankoren dekretoa, eta, hemen aipatzen du, zenek osatzen du mankomunitatea, eta Gero, paraleloki ere, gaur egun asumitua ditugun gauza asko, hemen dago, Espainiak Europaren bideari eusten dio, jarri dut, izen bezala, eta hemen dago Karta Europea del Agua, eta hau garrantzitsua izan duzen, uraren garrantzia eta uraren kontzepzioa zabaltzeko, ez? Azken finean horrelako bilerak, Kontsejo Europako Kontseiluak egindako bilera hau, izan daiteke, bere momentuan igual pasatu daiteke desaperzibitua, baina bere garrantzia daukaz, azken finean hau izango da referentzia markoa, ez? Eta hemen, hemen jartzen du, pixka bat, hori, sin agua no hay vida posible, gaur egun emantzat hartzen direna, baina horrelako gauzak, egia esan, gero eragina daukate, erabakiak hartzen dituztenengan. Lehenengo zigilua jarri dut, kuriosidade bezala, hau da Añarbeko urtegiak okupatuko duen lurraldea, eta, hemen ja iristen gara, Jose Izmendik egin zuenez ikaragarriko lana, bai Donostian bertan, bai inguruan, bai Madriden, azkenean logikoa zenez, lehenengo lehendakari izendatu zuten. Gero, etorkizunean, alkateak izango dira Añarbeko mankomunitateko lehendakariak, baina, kasu honetan, alkatea zen, baina hasiberria zen erakundean, onartzen dute, erabakitzen dute bera izatea, ez? Bera izan duzen motorea Zuazolarekin batera. Ze, klaro, momentu honetan, etzegon langilerik, etzegon udalek ere etzeukaten pertsona asko plantillan, idazkaria, administratiren bat, baina, azken finean, agintari lokal hauek egin bertzuten, bere denbora librea erabili bertzuten horrelako zakiteko, ez? Orduan, hemen jartzen du, diskurso jarri duz, hemen biltzen da, denen artean nola lortuko dugun, egoera honi buelta ematea, eta, diskurtsoa da, elkarlanaren ondorioz lortuko dela arazo larri bati aurre egita. Eta egia esan, espiritu hori Añarberen kasuan, alderatzen baldin bada beste kasu batzurekin, Zaborren bilketaren asuntoarekin, Zaborren kudeaketa,
egia esan, urte guzti hauetan egondu dena izan da kontsentsu bat, baina kontsentsua bilatzeko esfortzu bat, ezta? Eta, bueno, orain jazten gara pixka bat, Añarbeko urtegia erekitzen zen bitartean, ze esan bezala prebizio guztiak beti aldatu egin bertziren, ez zirelako betetzen, eta orduan hemen izen interesgarria da Alabergako ur horniketa provisionala. Ze provisionala zen urtegia erekitzen zen bitartean, baina nola atzeratzen joan zen, azkenean provisional pa siempre esaten den bezala gazteleraz. Eta, bueno, hau zegoen errenterian, eta hau zen pixka bat, ja konpromiso haman komuna daukatenez, Donostiak ja inguruko herriei ematen die behar duten ura, ez? Beti ere gutxi izango da ur hori, baina, bueno. Hemen egiten da uraren banaketa bermatzeko obrak aurreratzen dira, ez? Proiektatzen dira, kota 60-an, eta, bueno, hemen jarri dut kuriosidade bezala, hori, ikusteko estatuak eta mankomunitateak jartzen zuten dirua, ez? Baina, bueno, gero prebizio hauek ere joaten dira aldatzen, eta, bueno, hemen jarri dut, hori, kanalizazio ezberdinak herri eta gune ezberdinetara. Lehen emari banaketa, hau importantea izango da, ze hemen ja hasten dira leian herriak, bakoitzak zenbat behar duen, ze, klaro, zenbat eskuratzen duzu, zenbat ur eskuratzen duzun, orduan eta diru gehiago ordaindu behar duzu. Orduan, erreferentzia bezala erabiliko da zenso ofiziala. Eta orduan, horren arabera manatuko da bai gastuak eta bai ur emari banaketa. Eta 5 urtean behin egiten zen. Eta lehenengo banaketa honetan ja usurbilek esaten du, hau provisionala da, Ze, usurbilek ez zeukan behar hori, eta, baina ja horre ikusten du, igual beharko duela ur gehiago, ezta? Hemen dira bi argazki, hemen ditugu, obrak 1974an, nola zeuden, hemen ja lehenengo atzarapena, hemen jarriko du fitxaren batean, aurrerago, Jose Zuazola urtegia amaitu baina lehenago hil egiten da, urte askotan egon zen bultzatzen, 30 urtetan egon da bultzatzen historia hau, baina berak ez du ikusten amaituta. Eta, berak kontziente zen, egin genuen elkarrizketan, Nemesio Etxanizek hartu zuen bere lekukoa, eta berak kontziente zen, ez zuela ikusiko obraren amaiera, eta orduan hartu zuen Nemesio Etxaniz, eta laguntzaile bezala, eta ilusio hori transmititu zion. Añarbeko urtegia 1976an egin zen inaugurazio ofizial bat, iturri irekierarekin, su artifizialak, Donostian ekitaldiak antolatu ziren, koloretako iturriak, eta, hemen daude pixkat ezaugarriak, presarenak eta urtegiarenak. Koronazio kota, leheno eskema horretan zegoen gailur hori, uraren gehieneko kota, gainezkabidearen ertzaren kota, ondarreko ustubidearen ardatzaren kota, ur arguneak, gero urtegia basoaren edukia, basoa ez basoa zuaitzena, basoa. Baina euskaraz edalontzi jartzea pixka bat esan deigarria da. Eta ez dut beste terminologiarik topatu, jartzen zuen edalontzia edo baso. Orduan, ez da basoa, baizik eta edalontzia. Eta, urtegiak 73 kilometro karratuko gunean eskuratzen zituen isuriak, ez da? Hori, hemen jartzen du, 1993an, Jose Zuazolari egin zioten omenaldi bat, hor urtegian bertan, hemen dago bere alarguna, hemen Odon Elorza, eta, beste ez ditut ezagutzen, baina, eta hemen dago bere oroigarria, ez? Eta, 20 urteren buruan, ondo dago egin zioten rekonozimentu hori, ez? Ze egia esan, Zuazola da historia guzti honen oinarria, ez? Gero, Añarberen kontsolidazio prozesuan, garrantzitsua izango da prozesu demokratiko guztia, ez? Zergatik, udal demokratikoak osatzen dira, horrek baditu bere abantailak eta bere
ezabantaiak, ze ordura arte ez zegoen lehia politikoaren arriskua, ez? Ze dena zuen kuadro argi batean, ez? Baina horrek ez zuen eragin gehiegirik eduki mankomunitatearen egunerokotasunean, ez? Baina udalek funtzio ugari dituzte, eta orduan hasten dira ikusten lehenagotik zetorren, baina ja argi daukate behar dela pixka bat banatu udalen egunerokotasunak daukan dinamika mankomunitateak exigitzen duen lanarekiko, ezta? 1982an, Imanol Muroa ere importantea izango da, ez bakarrikan Añarben orokorrean, ze bera alkate izan duzen Zarautzen, ikusten zuen beharra, ez, Urhorniduren Zarautzek ere bazuelako bere hazkunde demografiko, turistiko eta urbanistikoa, eta hor importantea izango da, Gipuzkoak, Arabak eta Bizkaiaren kasua diferentea dira, baina Gipuzkoak apostu sendo egiten du udal autonomiaren alde, ez? Eta horrek eskaintzen di udalei diru iturri handi bat, eta gainera bereziki olako proiektuak bultzatzeko. Imanol Murua diputatu nagusia izan duzenean, saiatu zen Añarbeko eredua Gipuzkoan barrena zabaltzen, baina ja bakoitza bere dinamika zeukan, eta ezen lortu Añarbek zeukan ibilbide hori, ez? Baina, aurrerakadak egon ziren, ez? Saneamendua ere geroz eta garrantzitsuagoa zen, industrializazioak eta urzikinen kopuruak hala eskatzen zuelako, ezta? Diru iturri berriek, hau ere importante izango da, 3 adar eta 6 biltegi eraikitzea ahalbidetzen du, aurretikan ikusi ditugun proiektu guzti horiek, ez? Eta 1982an hasi eta 1987an amaitzen dira obrak. Importantea da ere hemen uraren lege berria, aurrekoak 115 urte iraun zuen, eta ona zelako. Eta hemen ja sartzen da, gauza berriak sartzen dira. Jabari publikoa zaleko ur kontinental guztietara edatzen da, lurpeko urak sistema hidrikoaren baitan daudela argudiatuz, privatizazio prozesurik ez du onartzen, baina bai onartzen du aurretikan zeuden egoerak 50 urtez mantendu ahal izango direla, baina beti ere uraren registroan apuntatzen badira, ezta? Eta uraren kudaketa eraginkorra bilatzen du. Orduan, ja Primo de Riveraren garaitik funtzionatzen zuten konfederazio hidrografikoak, zaten pixka bat ja dekadentzia moduko batean, komila artean, baina orain egiten dena indartu. Eta sortzen da, kuenka hidrografika kontzeptua, eta sortzen dira konfederazioak egitura horri erantzuteko, ez? Eta hemen hidrografiko del Cantábrico daukagu, Espainiako iparralde guztian, ezta? Hemen, 87an amaitutako deposito batzuk, Amarako depositoa, Errenteriako depositoa, Oiartzungo depositoa, eta, arazo berri bat, ze azkenean historia horrela izango da. Gauza bat konpontzen ari zara, baina badakizu beste daukazula ja atejoka, ez? Eta aspalditik gainera. Orduan, Ramon Labayen Donostiko alkatea eta mankomunitateko lehendakari bezala sartu zenean, eta gainera politikan sartzen gara ja, eta orduan, alkate berria eta batean kriston arazoa. 1983ko abuztuan ugolde urak egondu ziren, eta orduan irailean etxetara ura kolore gorriz tintatuta iristen zen. Arazo hau importantea izan duzen, eta ni txikian nintzen orduan eta goatzen naiz, egoten zirela hori, ezin zela ura edan, zelako potablea, eta bar. Eta gogoratzen naiz, nik esan nuen, nik edango dut iturritik, eta gaixo jarri nintzen. Baina, horrela ikasi nuen. Eta gainera eskolako kidei esaten, ni ez egite zer gertatuko eta aurreko gurean gaixo jarri nintzen, baina, polemika sortzen da, eta orduan hasten dira tuberiak erdelduta daudela, lur filtrazioa daudela, segia da bideak bazituela hainbat arazo filtrazioekin, ezta? Ura asko galdu izan du da historikoki filtrazio horiengatik, ez? Ura galtzen zelako eta lurra sartzen zelako, eta bar. Eta laborategiak egin zituen analizitan, esaten zuen,
urgarbiak eta materia organikorik gabe, eta orduan jendeak esaten zu, bai, baina nik iturria irekitzen dut eta gorria ateratzen da, ez? Orduan, zein zen orduan potabilizazio sistema? Kloro gehiago. Orduan ez zegoelako tratamendurik, ez? Gero sortuko diren araztegiak, ez da? Orduan, Zuazolak aurre ikusten zuen Petritegin, horre Astigarragako bentetan, egitea araztegi bat. Baina, hori atzeratu egin zen, 77 ari gara hitz egiten, eta orain ja gaude 80. hamarkadan. Eta, azkenian arazoa jarraitzen zuenez, Kadagua Sociedad Anonima enpresa kontratatu zen, eta egin zituen analisiak. Eta, joan zen analisiak egiten, eta orduan, ikusi zuten, uraren gazitasun eskasak pH ezegonkorra sortzen du. Uraren agresibitateak tuberien korrosioa eragiten du. Baina kolore gorriak ez du zer ikusirik burniarekin, ez? Orduan, azkenian irailean, azterketen ondorioz ikusten dute, urtegiak burni eta manganeso kopuru ikaragarria zeukala, baina oinarrian. Orduan zer gertatzen da, ur kopuru asko sartzen zenean, euriteak zirela eta ainarben, egiten zena zen, kapa ezberdin horiek, ur kapa ezberdinak ekilibrioa hausten zen, eta orduan nazten zen, orduan etortzen zen ura karga horrekin, ez? Eta ez zegoenean, urteko hilabete batzutan, ura iristen zen, ondo, horregatik laborategiak egin zuenean ikerketa, ikusten zuen dena ondo zegoela. Orduan, ja urrian, Labaienek, sartu berria dago karguan, eta herria dago, ke pasa, ez? Eta azkenean, ja aurreratzen du, egingo dela araztegia. Baina beti bezala atzeratuko da, eta berak alkatetza utziko du, eta beste batek inauguratu beharko du, nahiko berandu. Eta, ja hemen jartzen du, 1.500 milioi pesetako kostua, eta 87an amaitzeko asmoa, ez zen bete. Orduan, Petritegiko araztegia. Finantziazio arazoek Petritegiko araztegiaren proiektua atzeratzen dute, obrak Xabier Albistur lehendakariak, eta Donostiko alkateak, ikusten duzuenez, orain alkateak izango dira. Iragartzen ditu obrak, 1.609 milioi kosturekin, eta Petritegiko zabortegia kokatzen den lekuan. Egia da, justo horrek koinziditzen duela Astigarragaren independentziarekin, eta egia da, arazo txiki batzuk egon duzela udaletxe berriarekin, baina, berehala konpondu ziren. Eta, hemen jartzen du berak esan zuen esaldi bat, prentsaurrekoan, eta segmendu handia ukizuena prentsan gainera. Hemen, azkenean, 89an, egiten da inaugurazio ofiziala, Imanol Murua, Xabier Albistur, eta beste pertsonaia batzuk, ez? Hemen ez da txampaina, hura da. Eta hemen idazten dugutun esan ez nola kostatu den, azkenian lortu dela, eta bar. Hau da, Petritegiren fase ezberdinetako argazkia jarri ditugu, hau da, Ainarbeko urak ateratzen duen memoria horietako batetik aterata, eta, ikustu zuen, zabortegi bat zegoen lekuan, azkenean, gune berde bat, eta, atsegina, ez da? Eta, ja sartzen gara, hori ja lortu dugu gauza bat, baina ate joka daukagu aspalditik saneamentuaren arazoa, ez? Orduan, 1981-1984an arazoa aztertzen ari dira konfederaziotik, eta Kantabriako Unibertsitatea ere tartean dago, eta 1984an argitaratzen dute Eskema General de Saneamiento del Área de San Sebastián, Bahía de Pasajes. Eta planteatzen da depuradora zen mankomunitateak aztertzen zituen posibilitatea ziren bat baina gehiago. Baina beraiek esatu dutena da, zentralizatu, depuradora bakar bat planteatzen da Loiolako Kapueneko Harrobian, eta Monpasen eraikiko den itxaspeko emisarioaren bitartez isuriko dira ur horiek. Emisarioa da, gero agertuko da ere, baina emisarioa da tutu handi bat, eta ordura arte ulian botatzen zen urzinkin kopuru guztia, egiten dena da urrundu. Zaki gogoratuko duzuen, bere garaian ondarretan eta egin zirela obra batzuk, eta ondartza hori asko hobetu zela, eta hor Odon Elorzak borrelekin egin zuela lasterketa bat, galtzak hautsi zitzaizkiola, eta
hori anekdota bezala. Eta, bueno, azkenean 45 metroko sakonerarekin, tutu luze bat botatzen da, bueno, sartzen da itsasazpian, eta hori izan duzen Loiolako araztegia egin baina lehenago hartu zen erabakia. Lehenengo hori egingo dugu, ze ur zikinen kopuru hain da handia, egin behar duguna da urrunera bota, itsasora. Eta, baina tratatu gabe, eta baina helburua zen Loiolan araztegi bat egitea ur zikinak tratatzeko, eta gero itsasora botatzeko. Bueno, pues hemen dago Odon Elortzaren aginte luzea, egia da, egondu diren lehendakari guztien artean bere izan duela urte gehien egondu dena, eta hemen daude pues, bere erabakietako batzuk, eta bere, bueno, esan dudan bezala, egia da mankomuna dela, baina, bueno, zintzaio ukatu, berak, pues, kontaktuen bidetik ere lortu zuela, Ministerio Sozialisten aldetik ere lortu zuen ere, pues, Donostiak zeukan arazoa konpontzeko, soluzio importantea, ez? Eta, bueno, hemen agertzen da Carmen Alborz, eta, bueno, hemen daude militar batzuk, eta, bueno. Orduan, 1983an, bombeo planta bat jartzen da Ibaetan, ze Igeldok ere botatzen zituen bere urrizuriak hor justo beste ondartzan, ez da? Eta, bueno, hor ja soluzionatzen da, eta Monpasera bideratzen dira, Perlako kolektorera bidaliz lehenik, ez? Gero, ja 1983an, Zuazolaren proiektuan ja aurreratzen zen bezala, energiaren sorrera ere da mankomunitateak edukiko duen helburuetako bat, ez? Baina, egia da, etapa ezberdinak egondu dira historia honetan, ezta? Orduan, 83-89 artean, Eberekin akordio, Ente Basko de Energiarekin, akordio batera iristen da, eta argindarra sortzeko Añarbe bat zentral elektrikoan. Gero aurrerago, Añarbe bi erosten du mankomunitateak, baina, bueno, egia esan, argindarraren asuntua, ja, eske bestela azkenean luzegi gelditzen zen kontakitzun hau, baina, bueno, jakiteko, badagoela, ja beste gaiak soluzionatzen joan diren heinean, badago apustu estrategiko bat ere energia sortzeko. Azkenean 1986an egiten da emisario hori, itsasazpira botatzeko urzikin kopuru horiek, ez bakarrik Donostiarenak, beste guztienak. Hemen jartzen du, Ulian isurtzen ziren, gero, importantea izango dena, aipatzen dizuen bideo horretan, ez? Azkenean udalak, mankomunitatea eta eguneroko kudeaketa banatzearen proiektua eta beharra. Eta orduan, azkenean sortzen da Agasa enpresa, gaur egun da kudeatzen duena alde batetik handode politikoak mankomunitateko gobernuan, eta beste aldetik dago kudeaketa egunero eramaten duen enpresa, ez? Eta zenbat eta ardura gehiago, zenbat eta handiago, eta azkenean ja mankomunitate eta ordezkari politikoek bete ahal ez dituzten funtzioak, ezta? Eta hau importantea izango da, ze, bueno, hor Enrique Noain gerente bezala egontzen, eta, bueno, Enrique Noain bazeukan ibilbide bat ur kudeaketan, ez Euskal Herrian bakarri baizik, eta Espainia mailan, ezta? Eta, bueno, horrek eman zion ja perfil profesionalagoa kudeaketa honi, ez? 2005an Loiolako araztegia eraikitzen da, eta oraindik 4 urte tardatuko dituzte sistema guztia integratzeko, eta azkenean tutu hori Loiolako araztegitik pasatzen diren uren tutua izateko, eta ez ordura arte bezala tratatu gabeko urak botatzeko tutua, ezta? Baina, bueno, beti bezala gauza honek badute gauza txarra, eta azkenean, claro, urzikinak garbitzeko planta bat jartzea Loiolan, polemiko izan du zen, ze, bueno, momentu batzutan usai txarrak eta horrelako egoerak zeuden, ez? Eta orduan, bueno, azkenean 2010an egin zena izan du zen estali. Eta gero, erronka berriak, ja 2011an aldatzen da lehendakaritza,
Nora Galpasoro sartzen da, eta ja joaten dira bukatzen ja pendiente zeuden hainbat gauza, ez? Orialdeko saneamendu lanak amaitzen dira, garrantzitsua da Usurbil eta Lasarte Oria Loiolako araztegiarekin lotzea, 300 milioi euroko inbertsioarekin, osea, hemen ari gara beti kopuru handiekin jolasten, ezta? Eta honekin kostalde garbi bat lortzeko erronka, lortzeko bidean da Añarbeko mankomunitatea. Eta hemen aipatzen izuen bezala Añarbe bat eta bi zentralik eta Loiolako araztegiak argindarra sortzen dute, eta zentzu horretan, etorkizunean, esparru horretan aurrera pausoak emateko asmoa geriko da. Eta eskerrik asko. Ezakit baduzuen galderarik edo zalantzarik. Saiatuko gara erantzuten, bestela hemen daukagu aditu bat. Eta, bueno, bai esan, hori, ez dakit noiz, baina urte amaiera eta hurrengo urte hasiera artean liburu aterako da, eta hor gai hauek landuagoak aurkitu ahal izango dituzue. Eta bai egia da, nik hau egin dituen elkarrizketetan, beti ikusten nuela, ez? Osea, historia hau, historia luzea izan du da, eta egia da, jarrera haman komunak lortzeko esfortzua egin dela, ez dela egon tirabira handirik, polemika handirik, ez diktaduran eta ez demokrazia aroan, eta egia da, niri interesgarria iritzen zaidala ikustea nola lortu den hain gai zail batean proiektuak aurrera ateratzea, ez? Egia da ere beharrak handiak zirela, ez? Orain ja iturria irekitzen dugu eta ura daukagu, baina egia da ez dela oso gauza berria gai horiek hain argi ukitzea, ez? Osea, ura ireki eta ura ukitzea, eta horreko ohitura aldaketak ekartzen ditu, eta, bueno, egia da oso interesgarria dela historia hau, eta egia da ere ez dela asko landu, Historia hau ez da landu, eta implikazio handiak ditu, Azkenean ikustuzu, 19. mendetik dagoela ibilbide bat, eta beti bide berdinean, ez? Eta zergatik uste duzu hori horrela izan dela? Zergatik ez dira beste arazo egon, beste kasuetan bezala? Hori elkarrizketak egin genitunean, batez ere lehenengo etapak, gero etorri ziren politikoak, beste ikuspegi badokate, zeia beste goera bat bizute, ez? Baina egia da, hori Eizmendik esaten zuen bezala, berak aipatzen zituen, beraitarekin eskursioak, Hernanikoakin hitz egitea, Usurbilekoakin hitz egitea, zaila zen jendeak ikustea arazo hori, ez? Baina egia da beste batzuk, errenteriaren kasuan, errenteriko kasua adibidez, anekdota bezala, Donostiak hitzartua zeukan ur kopuru bat ematea errenteriari, eta errenteriak nola giltza bazuen giltzara iristeko posibilitatea irekitzen zuen, eta igual zegokion, baina ur pixka gehiago, ez? Orduan, desesperatuak zeuden, azken finean ari gara hitz egiten industria handiak, papelerak, horri interesgarria da ere saneamenduaren historia, nola Urumea ibaia egoten zen usaitxarrarekin, kolore zikin kolore batekin, eta espumakin eta bar, eta hauek esaten zigutena zen, eske horrekin ezin zen jokatu. Osea, edo uraren arazoa konpontzen duzu, edo daukazu kriston egoera txarra, osea, industrientzako, jendearentzako, eta batez ere, momentu horretan, divisa iturri importantea zen turismoarentzako, ez? Eta orduan, horregatik estatua zegoen ere implikatua, aipatu da finantzazio errestasun horiek ematen, ez? Eta hori alderatzen genuen, adibidez, Odoner Hortari elkarrizketa egin nionean, berak eukidu arazoa uraren inguruan, saneamenduaren inguruan, horniduraren inguruan, eukiditu arazo batzuk. Baina, bera daukan oroitzapena ez da hain negatiboa, baina Zaborren asuntoan daukan perspektiba guztiz diferentea da, ez? Eta berak esatezun arroz egoela, bueno, denek
denek, ze bereekin hitz egiten, hombre, ez dugu jende guztiarekin hitz egiten ahal, ez, baina Xabier Albizturrek ere kontatzen zuen, hori, osea, dena daude pozik, lortu dutelako, ze, klar, ezagutu dute aurreko egoera, ez, eta orain ikusten dute, klar, arrakastaren isla bat da, gaur egun jendeak ez duela baloratzen, baina egia esan, astentzea hori ikusten, eta nik adibidez aipatu dan anekdotan itxikian itzenean, esaten zu, egia da, osea, nik bizitu izan dut ura ezintzela edan, eta nik edan nuen, eta gaixo jarri nitzela, izan duzen hori, pues, 87an. Baina, kontatu dezun ibilbide hortan, politika mailan iskanbila handiak zeuden, da... Adibidez, egon duzien alderdiak sartzen direnean lehian, egon duzen bai Donostian polemika pixka bat saneamenduaren inguruan, hori oposizioak Albizturri egotziz zeuden arazoak, ez? Baina azken finean etzen gertatu beste gai askotan gertatu daitekena, ez? Eta hori polemika batzu, hori Loiolako arazte egin zenean, hori usai txarra zeolako, eta baina egia esan historia hau nahiko interesgarria da horregatik, ze Euskal Herrian bizi ditugun gatazkan maila guztian, eta azkenean ikustezu gai honetan kontsentsua egon dela eta bilatu dela. Eta egia da ere, mankomunitateen alde egin zutela apustu Oiartzunek eta Usurbilek, baina egia da ere, bai urte askotan, momentu honetan ez dakit, baina naizta Añarbeko errekursoa auki jarraitu dute beren manantialak erabiltzen, ez? Ze, bueno, hor daukate Añarbekoa, baina daukate ere beraiena, ez? Baina egia esan Añarbeke eskaintzen duen kapazitatea, uren kalitatea bermatzeko eta ez dela herri batek propio egin dezakena, ez? Añarbe da gigante bat egia esan. Eta hori interesgarria da. Eta ikustea nola herri bakoitzak bilatu duen bere soluzioa, hori Pasaiak aurkitu zuen sistema, 19. mendetik 20. mendera irautzuena, eta oraindikan turbina batzu jarri zituztela itsasora zijoana errekuperatzeko, eta da pixka bat hori kuriosoa, nola txantxa lortzen zuten, ze Pasaia ere herri handia da eta industriala, eta lortzen zuten. Baina bai, nik uste dut beharrak egin zuela, Eizmendi horrek argi ikusten zuen, zegoen hor Añarbe eta denek ikusten zuten soluzio bezala. Egia Donostik bere historia zeramala, eta logikoa ere, Donostiek zeukan maila eta beste herriek zeukatena, Donostieko resistentzia txiki hori, baina berehala erori zen, interventorea kenduta, Eizmendik ezun gogoratzen hola borroka gehiegirik. Galderarik edo? Ez da zer? Komentario hori bat edo? Iban? Zu hemen... Edo aportazioen bat. Aipatu dezunan ikusten kontsentsu hori zorionez animal jarraitzen du. Eta nik uste da askotan dara ere uraren asuntoa nahiko gauza teknikoa delako. Batez ere orain, garai batean segurazki beste arazo orokora goratzen, baina orain gaur egun ja gauza oso teknikoa bihurtu da, eta egia esan orain onartu den 2022ko aurrekontua adibidez ere, aho batez onartu da, eta gauza nahiko ohikoa da, erabaki politikoak, komunikateko batzarren erabakiak aho batez hartzea da nahiko ohikoa. Kuriosidade bezala, badaude zinegotzi batzuk, Añarbeko mankomunitateko kide direnak, beste mankomunitate batzutan ere parte hartu dutenak, batez, adibidez, ez dakit, esate baterako San Marcosen, ez da, eta batzutan harrituta gelditzen dira, baina nola, hemen gauzak alderdi politiko batek eta bestekoak danak alde daude, eta egia da hori, zuk aipatu duzun konsensu hori, aspalditik datorren hori, erabaki horra izan dela, eta gauza hona izan dela, eta zorionez orain duz, mantentzen dela. Bai, ze gainera, aipatzen duzun aritik, egia da, Zuazola hiltzen denean, Zuazolak egiten zuelako hori Eizmendik asko errepikatzen zuen, beraitak ulertzen zuen gremio
iturginen gremiokoa zelako, bazekin berak ezagutzen zuen amaran ze gertatzen zen, industrietan ze gertatzen zen, eta Zuazola hiltzen denean, ja badago proposamenen bat, mai gainean, esanez behar dugu profesional bat proiektu guzti hauek esplikatuko dizkigunak. Zergatik, Zuazolak ordura arte, hori jasotzen da bileretako aktetan, Zuazolak egiten zuelako esfortzu hori, gero Enrique Noainek ere egin zuena bere momentuan, jendeari esplikatzea, azkenean hor agertzen den politikoak ez du zertan jakin behar, zertaz ari zaren hitz egiten, Eta adibidez, zabortegien asuntoa, pentsatu dezakegu, eske zabortegien asuntoa hasi zen beranduago, 1970ean ja sortu zen San Marcos mankomunitatea, egia da, oraindikan Lezo errenteria eta Oiartzun uste dut hasi zirela, eta Hernani uste dut. Eta, asuntoa da, 1975ean, ikusirik nola zijoan Añarbeko historia, proposamena egiten du gobernadore zibilak uste dut zela, proposatzen die mankomunitateak hartzea zaborren kudeak eta zakize historia izango zen, igual historia diferentea izango zen, edo azkenean dena joango zen amildegira, baina mankomunitateak esan zuen ez. Kostatu zitzaien hainbeste urtetan bide bat hartzea, eta orduan estatutu aldaketa bat egin bertzen, tramitea berriro hasi, eta ikusi dugun bezala, zailtasun horiek, gainera 75az ari gara, uste dut 75ean egin zela proposamena, eta 75ean ja ez zeuden Eizmendi eta besteak bere lekuetan. Osea, netesan ja ez zegoen ministro hau, general hau, Franco, ja ez zegoen, bizirik zegoen, baina netesan 75ean ja Franco etzen 78ko Franco, claro. Eta orduan, erabaki ona hartu zuten, edo txarra ez dakit, baina egia da, zabortegien kudeaketak sortu duen arazoa, egia da horre lan asko egin dela, denek ezagutu dugu bere garaian. Zaborra jartzen zela portalean, eta kontenedoreak sortu zirela horregatik, arratoia delako, eta arazoiek, baina egia da, alderatzen dituzu garaikida diren bi proiektu, eta egia da, zaborra ez da ikusten ur beharraren maila berdinean, ze ura behar duzu, zaborra, hori, Nemesio honek kontatzen zuen, bera uste dut urretxukoa dela, zumarraga edo urretxukoa, eta nola berak ikusi dut, nik hori ere ikusi dut errenterian, jendeak zaborra lehiotik botatzen, baina edo erreketan, hori dena, oraindik egongo da hori egiten duenik, baina zentzu horretan ere zaborren asuntoan ere egondu da aurreraka da bat, baina ez da egon hemen egondu den kontsentsu maila. Erki, mi esker etortzeagatik. Eskerrik asko. Eta zuen arretagatik, eta hurrengo artea, datorren urtean ere beste hitzaldi sorta bat egiteko aukera dugun, eta informatuko zaizue. Mi esker. Azkenean azeleratu behar izan dut, baina,